Ni Gema Igarzabal Etxabide naiz, Leire Pagadizabal Igarzabalen ama, lesakarra naiz, senarra hoi hartzungoa da. Izan dugenun suertia dugu 3 seme-alabak, zaharrena Joseba, erdikoa Leire eta txikina Aitor. Leire minbizian prozeso bat bizituzun, 2018. Eta, pixko bat kontatuko dut nola hasi zen bere historia, guzia. Otsaia zen, 2018ko otsaia, lesakako inauteriak pasatuak ziren, besta giz gustatzen zizaion, inauterik sobretodo. Eta biamunin ernatu zen bizkarko minakin, eta pensatzen genuen, nola ibilia zen bera behar zituen minon zapatak txikigukin, igual horren egun guzia, bortxatzen bizkarrezakitze, utzi genuen ziatika bat bazala. Medikun gana joan, antiinflamatoriok hartu, masaje batzuk hartu, eta mejotu zizaion. Minon aste santu kaldera, Erromara joan ziren, institutokin, eta hori izan duzun bertze episodio bat nahiko gogorra oinazina. Orduan, oroitzen naiz nola deitu zigun ama, berriz hasi naiz minakin, joan gera farmazira, erosi dugu antiinflamatorio, eta jazta. Hortarte horretan hiltzen nire ama, maiatzan 29, hil zizaigun amatxi. Eta, bera alde batera konten zagon, zertaz bera beldurrazun ekainan bazuien estatu batutara, bere biziko bidaia, joan bertzen hilaute bat pasatzera ingles ikasteko famili batera, eta lasaitasun handia hartu zuen, amatxi hiltzen minbiziakin ere bai. Eta, berantzat erreferente bat zen, amatxi hauniz maitezun. Eta, ekainan, joan zen, pozik, Los Angelesera, eta antzagolikan, berriz bertze episodio bat izan duzun. Hasieran ematen zuen ere hori zela, ziatika zela, orduan hango ama, hango itxeko ama, hartu eta eramizun konsultorio batera, eta paratu zioten injekzione bat. Eta itxera voltatu, eta biamunin gelditu zen ezin zula pixe egin. Orduan jarri ziren kontakto hemendikan joan zen agentzi batekin, de cursos de idiomas al extranjero eta horrela, eta orduan bazutenan kontakto bat, joan ziren seguro on batekin, eskerrak, orduan hartu eta eramizuten ospitalera. Eta han, prueba batzuk egin, eta ikusi zuten gauzago, ez zula pinta honik. Orduan lesakan San Ferminak ziren, egun horietan, eta han uztaia 8, lesakan zaten da peina eguna, ukitxin ginen, denak ja, goizkuriuak ziren eta telefono. Eta arranion zen arrari, zer raro, telefono orduotan, eta telefono hartuta, hola ama, eta Leire, ze pasatzen da, zu lasai, ongi nago, minon nago ospitalin, eta erraiten diate badutela ikusten dela tumor, domasa bat, umetokilin, minon, ez dute sobera ongi ikusten. Segidun jarri zen telefonun hango kontaktua, eta errantzian, gauza ez zula pinta sobera ona, gelditua zen ezin zula pixe egin, por lo visto tumorraia handitzen ari zen eta afektatzen zuen alkondukto urinario. Orduan sondatu zuten, eta gauza zertzen, igual sondakin, nola viaje luzia zen, avionin ordu handi ziren, orduan ez zuten utziko onat etortzen. Orduan igual operazioa egin beharko zenan egin. Eta, klaro, erratzen nuen minon nola ez zu lasai, prestatuko dizugu zuri hori, paperak eta abiona eta denara joateko, alere saiatu bargera, haber lortzen dugun, hori. Igual sonda espeziala batekin, gaba hori izan duzen eterno, zerrantzi guten, bihar hemengo gaueko 3, jakingo genuen seguro, aberaz, uzten altzuten, bidaiatzen, do bertzelaz gu joan berginen arat. Lortu zuten, egintzun bidai bat, karo, orduan zituen 16 urte. Paratu zioten 4 asiento, guatze bat bazala abionin, berantzat, etorritzen hori azafata de acompañamiento, vuelo egintzun Madridaraino, Madridatik Bilbora, eta orduan ni lesakako mediko, kabezerako medikukin solastu nun, portatu ziren agitz-ongi, solastu zuten Donostiko ospitalekin, ja dena izateko pres, aietzen ginelikan Donostira, ja segidun urgentzitikan atenditzeko.
Orduan hortzila zen, uztailak 13, arratseko 9, eta sartu ginen handikan, bentaja zen, etorri zen prueba guziakin, informe guziakin, bai eskaner, resonantzia, analitikak, dena. Mion guk harritu, gelditu ginen, zertaz etorri zen komuna bomba de dinamita. Osea, errantzi guten, bueno, eman diote botika bat, karo, egiteko bidaia horrela, minon hau ez eman gehiago, osea, bomba bat. Eta zagon agitzongi, sondakin hori bai, minon erratzen genuen, bueno, ematen du gezurra, tripa bai hori bai, tripa minon bombo bat bazala, joan natzen plana, eta erratzen genuen gaixua, zezanen du hor barrenin, ez? Orduan auskultatu zuten, ikusituten pixko bat pruebak, aldatu zioten sonda segidun, eta errantziguten, bueno, a ber, ongi ikusten dugu, egin behar dugu pixko bat pruebak ongi ikusi, hortzila arratsa zen, orduan errantziguten, bueno, pues, hobena duzu igual itxera joan, reposo absoluto, botika batzuk ere oina zintzata horrela, irautsi ziguten sondatan nola aldatu, eta gero deituko zigutela laruntin goizin, astelehenin noiz joan, nahi ziotela berriz proba guziak errepikatu. Eta hori zen egin genuen, itxera joan, bera lasai zagon, eta laruntin goizin deitu ziguten. Hasi bertzirela, etzen klaro ikusten ginekologiko zen, osteosarkoma zaten altzela, orduan nahi zuten berriz proba guziak egin. Orduan, astelehenin goizin joan ginen, eta lehenbiziko ginekologiako pruebak. Ginekologo segidun errantzigun, a ver, el tumor es muy grande, yo creo que va a ser más osteosarcoma, cosa ginecológica no es, pero no pinta muy bien. Eta, karo, bilek ginen konsultan, eta niri errabia gehien eman ziana izan duzen bera zagon lasai, eta ni orduntxin lertu nintzen nigarrez. Osea, zertaz, karo, nire ama hil zen minbizilare ginekologiko zuen. Obario, bueno, ja zagon den hartua, eta ziren pasillo berdina, konsulta berdina, osea, muitzu zaidan dena, eta derrepente erranun. A ber, bera horrela dago, eta ni nola egon behar naiz horrela nigarrez berondun, ez? Eta, bueno, pues hori izan duzen, tragoa gitza hundila, tragoa gitzarra. Pasatu ziguten medizina internara. Medizina internara, hor berriz bertze prueba difente batzuk, minon ez zuten klaro ikusten zertzen. Azkenik zirujanok errantzigun, bueno, puede ser osteosarcoma, pero hasta operar no vamos a saber seguro lo que es. Pero lo que está visto es que hay que operar. Orduan, opetu zuten uztailan 28, beraz egitzen zuen bere sondakin. Golpere, bueno, karo, berari orduan ez genion jauzer erran, minon, karo, hor arrisko handia zen beti gelditzeko sondakin, ez, pixa egiteko, eta atarratzen genuen, 16 urteko neska bat. Hola gelditzen baldin bada, berantzat ere ze hori, ez, minon, bueno, haietu zen eguna, uztailak 28 opetu zuten, operazione bat terrible, izan duzen ordu pila bat, senarra eta bilek antxen kuartun, esperun, eta abisatu ziguten bajatzeko, kirofanotara, jatetzen zela operazionetik, zirujano errantzigun. A ver, tiene muy mala pinta, el tumor era enorme, zagon ramifikatua bizkarrez urtara eta hankako izte erratik hanbehitxilazun muskulatura hartua, eta itxurangatik seguramente sarkoma de eguin zanentzela. Eta tamainongatik jazanentzula egina metastasisa birikatara. Hortzen, ari zen hori kontatzen guri, eta imagena hori bera kirofanotik anatetzen reanimazionera sartzeko, eta egin zigun horrela, eskuakin, gaixua, momentu hori izan duzen terriblea, bai. Aste azkenakin opetu zuten, eta larun eta arratsalde arte egon duzen reanimazion. Galduazun odol pila bat, sartu zioten odola, nola da, transfusión de hierro, nire bizi guztien ez nuen hori aditu egiten zela, transfusión de sangre,
segitzen zuen, klaro, anestesiatua, eta, bueno, joeten ginen goiztan pixko bat bizitara, eta arratsaldetan ere, eta, bueno, han la mimada del esto, porque gainera bera hori irri fartxu, arratzen ziguten enfermerak, eske nola, matxagarria da, eske ala zen, matxagarria. Eta, bueno, larunta horretan ateri zuten, kuartora, eta, karo, guainikan bere sondakin ta dena, eta, klaro. Eta niri grazia gintzean, zertaz, bueno, holako operazioen, karo, idekizioten tripa guzilla, tumorra zagonatzin, minon, tripa guzilla. Eta bere preokupazioa zen, ama, eta zikatrizau. Ni, klaro, bera zagon super orgullosísima, bere fiziko gustatzen zizaion hauniz kamiseta motxak, eta horri ez, eta zu lasai ikusiko duzu, gainera enfermerak erraiten zioten, jolin, menuda el cirujano, contigo se ha lucido, porque menuda cicatriz más bonitatea, esto. Zertzen problema, gaixua ezin zuen jan, ez zuen apetitorik, itxetikan eramitzen genuen gauzak, minon, karo, azkenin, hori dena barrenin hasi bartzen martxan, hainbertze anestesia eta hainbertze gauzak, eta oroitzen naiz igandin arratsaldin, antzen ginen berakin, senarra eta bilek, eta erratzen digu, jo, ama betxin badirelatuk, eta, bueno, pues, bai, ospitaleko dendan normalin gainera hau da zanen dire, galdetu gonion zagon, bere zirujano ez zagon, bertze guardiako zirujano zagon, eta, jo, eskatzen du, darle lo que quiera, lo que tiene que es comer. Si le apetece, si le sienta bien, bueno, goitxu genion magnum bat, bueno, madre mía, el magnum, rirrau, eta etortzen da zirujana eta, ¿y la has sentado bien? Sí, sí, pues ya está, si come eso, que coma, pero vamos a intentar no hacerle más transfusiones. Pues ya está, horrela, astelehenin ja pixkoto bekixigo, asti hartino bekixigo, eta, klaro, haietu zen momentua egiteko prueba ber sonda hori, aber kentzen altzen, doez, nahi zuten begitu, pues, aber, hori ez, bejigako nervioa hori aber gelditua zen dañatua doez. Bueno, pues, etorri zen enfermera bat, jentzen supermaja. Bueno, Leire, vamos a pinzar la sonda. Y en cuanto notes un poquito de ganas de mear, pues tú avisa, Eta ni pensatzen nuen, ai ama, a ber, mesedez. Total, que pinzatu eta hortikan, nada, 2 minutotana. Ama, pues badut pixa egiteko gogua. Bai, pues venga, abixatu behar dugu. Abixatu, etorri, aizu, pues efectivamente. Egin zuen pixa, eta hori izan duzen, eske igual bera momentu horretan etzen nainen kostiente minuen guretzako izan duzen, bueno, ze ongi, jazta. Gauz bat, fuera. Bueno, eta gero, milagro bat izan duzen, asteazkenakin olako operazioneakin egin, eta urrengo asteazkeneko ja itxera etorri ginen. Hasieran errantziguten igual 15 egun. Pues aste batin ja itxin ginen. Hori bai, pues cuidado handiakin, reposo eta hori dena. Eta, bueno, zirujan etorri zen alta ematxera, eta, bueno, ruanikan resultaduk ez ziren haietuak, eta ondoko hastian izan bar genuen konsulta, pues, ikusteko ja puntuk eta hori dena, eta, bueno, konsultara joan, eta ja, bueno, pues, errantzigun, ja, operazioan egunen errantziguna. Pues, bai, sarkoma deguin zela. Antolatu azun berak, pues, onkologakinta, pediatrian hasi bar ginen, zertaz, Leire urte horretan ja betetzen zituen 17 urte, minon saiatzen zirela lekua baldima zen, 20 urte arte saiatzen zirela pediatrian hori ez. Hortikan posbertze aste batera izan genuen lehenbiziko konsulta, pediatriako onkologakin. Lehenbiziko konsulta izan duenun beragabe, errantziguten gauza, espero genula. Gauza gogorra zela, kasoa giz komplikatua, sarkoma deguin normalizatzen dela minbizia gitz agresiboa, eta gainera hasieratikan metastasisakin etzela erraxa. Mino, bueno, saiatu behar zirela, bazela tratamiento bat hori euroeuin 2012, saiatu behar zirela. Hala ere, urte bat agontzen baldimazula, zertaz ez zuten, klaro, tratamientoa giz gogorra zela, eta orduan defensa bagatzen zirela, igual batzutan ez zela agontzen tratamiento osua, mino, bueno,
berari indartxo ikusten zuten, eta saiatu bartzirela. Eta horrela xen izan zen, ja ikusi zutelik, bai gero egin zioten porsikaso medulako prueba, ikusteko aber PET bat ere bai, ikusteko aber bertze leku gehigotan aber ezagon zabaldua doez, eta hori dena eginta gero, abuztuan 13 hasi zen ja lehenbiziko tratamentukin. Izan bartziren 14 ingreso, osea, kimio guziak izan duzun ingresokin, 4 eguneko ingresokin, osea, izaten ziren 4 egun ingreso, 3 aste itxin, 4 egun ingreso, 3 aste itxin. Hasieran errantziguten urte bateko tratamientua izan entzela, osea, abuztun hasi eta hurrengo urterako abuztun akautuko zula. Pues badakizu noiz akautuzun tratamentukin? Maiatzak 13 izan duzun azkenko ingreso. Ez zitzaion retrasatu ez da kimio bat, tartin, osea, lehenbiziko hartu zituen 6 kimio, zirela gogorrenak, 6 ziklo, eta gero ziren bertze 8. Ta tarte horretan, bai pelbisan eta birikatan, 38 radioterapia. Eta tarte horretan, maiatzak, martxon 19 izaten da San Jose, aitan eguna. Pues aste bukar horretan joan zen eskiatzera, berako lagun bat, Olaia lagun mina, eta bere gurasukin joan zen eskiatzera Andorrara. Permiso eskatuta onkologari, klaro. Itxin lata bat, jo ama, eske, eta txam, esedez, eske errandiat, eta azkenin erratxen genuen, eta zegin bar dugu neskatxa honekin. Eta erran genion, bueno, pues, a ber, azkenin onkologak erratxen duna. Onkologa baimena ematen baldin badizu, eta, klaro, pues onkologak ziren, bueno, marabila bat, orduan, berari ikusten zuten hainen animatua, pues, hortzegunin ateri kimiotik, eta laruntin joan zen eskiatzera Andorrara, osea, eske, la pera. Pues hori ez, izan duzun kontatu duten bazala, pues lehenbiziko 6 ziklo eta gero 8 eta tarte horretan 38 radioterapia. Eta justun radioterapiako azkenko sesionia tokatzen zizaion inauteritako astelenakin. Bere ordua izaten zen radioterapiarako egurdi aldera. Ordu bat erditan, bitan, hori txekuk egin zuten kalendario bat, hori, klaro, egunero joan behar da hartzera eta horrela. Eta, klaro, erratzen zion, jo, ama, pues nik erran behar diot radiologori astelenin ez naizela joan behar, zetaz ni inautitan atei behar naiz lagunakin, hori. Gainera karroza, antolatua dugu, eta hori, gainera zuten prestatua de mercadillo de gitanas, osea, zeuden, bueno, eske ziren la bomba. Orduan, solastuzun hortzilin, eta astiartin, joateko astelenakin joan beharrin, astiartin. Eta ez, joan beharra zela astelenakin. Pues a mí me ponéis a las 8 de la mañana, porque yo luego tengo que salir con mis amigas en carnavales. Pues efectivamente, atxakin joan zen, goizko 8 antziren, hartuzun bere azkenko sesionia, itxera etorri, terrantzian, ama, egin urdai azpiko tortilla, zertaz gozaldu, prestatu eta joan barniz lagunan gana. Eta hori zen egintzun, jantzun bere tortilla, prestatu zen, eta antxen joan zen kuadrillakin. Eta senarra eta bilek, aterizelikan itxetikan, lehiotikan begira eta ratxen genuen. Minon, hau, inkreible da, inkreible. Eta, bueno, badugu argazki batzuk ogun horretakuk, bueno, eta nola pasatuzun, jendia ikusi eta ratxen zuen, minon ziongi dago, minon hori, eta karo gu barrentikan, kostiente ginen, agitzongi ikusten zizaion, minon, klaro, gauza etzela hainen hori, minon, bueno, ratxen genuen bitu. Mientras baya eta palante, pues animatzen genuen, eta ongi zaude, probestu. Eta horrela izan duzen anekdota hori. Bitu, hor bada momento bat agiz polita, opetuta gero, uda zen,
Orduan guk itxin badugu terraza bat, pues hori, sukaldetikan dugu salida terrazan, ez? Eta hor, pues leira uniztan, igual ekartzen ziren lagunakin, de hecho, joan zelikan Los Angelesera, egin zuten, bueno, antolatu genuen berendo afare bat hor kuadri gauzillak jaitxunet ziren kabitzen. Hortxen, terrazan, eta, bueno, pues, opetu eta gero, ja pixko bat bizkortu zelikan, eta ja solastua genulikan, hori ez, medikukin eta dena nola izan duazen eta hori, pues, lagunak etorri ziren itxera. Bera, papera bat hartu, eta medikuk berari nola esplikatu zion marrazkikin eta nola ze operazionia, berak lagunakeri egin zion hola, marraztu dena, eta oroitzen nahi senarra gizajoa etorri zizaidan nigarrez, erratxera, jo, gaizua. Nola dago, eta bera, lasai, lagunakeri irausten, nola izan duazen dena, eta gubilek, pues, etxos polbo, barrenin, pues, hori ikusten, ez? Orduan ere ustez, lagunak aurrak ziren, aur batzuk ziren, ez ziren kostiente. Osea, esken ere ustez, igual, bukaer arte ez dire kostiente izan du, ze egitan zertzen, ez ze izan duazen, hasieratikan do sarkoma zertzen, do bere prozeso guzia. Orduan, klaro, 5 urte terdi izan du dire. 5 urte terdi aurrak ziren, eta gero ja, heldu adolescentzia, eta ja, heldutasun puntori, ja, bukaera aldera janteintzen zuten gehiago zertzen. Bai, eurentzat niretzako bukaera gogorra izan du da. Hasieran espentza handia zuten, sendatu bartzela, ikusten zuten hainen ongi, eta gainera beti bera, pues ongi izagolikan, atetzen zen, vamos, acaba de lo bueno lo mejor, eta gero nola guri ere ikusten ziguten, a ber, ongi, pues bueno, bai, zegin bartzunun, azkenin, segitu bar duzu antzinera, duzu famili bat, duzu lana, duzu, eta gero ere bai, igual hori bai izan dugu ona saiatu gera beti, familia bazala, mutilak, semik bazekiten hasieratikan dena. Osea, hori bai, igual nire ustez hortan azertu genuen lehenbiziko momentutik ere solastia beti egilakin, ez? Zertzen, orduan, ez dakit, niri gero hori ez, kanpotikan errandiaten, jo, eske se os veía también, bueno, saiatu gera hori ez, normaltasunakin, eta bai zaintzen elkar, ez? Itxin, pues, babesa hori, elkar sumatu hori ez, goxotasuna, elkartasuna hori, eta como el refugio, ez? Eta orduan nire ustez lagunak hori, igual ez zuten pensatzen gauza hainen gogorratzela. Eta gero, pues, bueno, ja konturatu zirelikan, hor bolkatu ziren, bueno, al 100%. Hor, hala ere, ni dut beti grabatua hasi ginelikan haudenakin eta aspanogiko psikologa, pues, lehenbiziko momentotik, ez? Hasi zen leirekin, pues, hori, ez? Gelara ingresotan etortzen zen beti, eta zer moduz, eta zakize, eta, bueno, ematen dizute aholku batzutan tonteri batzuk iruditzen zaizu, minon gero jolin laguntzen dizutela, ez, haunitz. Eta haunizan, komentatzen genuen jo eske lagunak ze ongi, ez, minon Mariejo beti erratzen zion leireri, bai lagunak doguri, minon eske bera ere uzten da. Zertaz haunizan, zaten alduzu lagunak agitzonak, do familia ere agitzona, minon zu ez baldimazera uzten, do ez baldimazera idekitzen, ezin da joz ere egin. Eta leire zen, pues hori, minon, bueno, txikitatik ere zen agitzidekia, solasten zuen hauniz, itxien solasten genuen hauniz, zen Mari Berritxua. Osea, joaten zein edo zeinekin, ni esteticista naiz, eta azkenin, pues, bueno, jende pila bat dut lana itxin azpilin, ez? Orduan igual, hori ez, laneko tokira sartzen zen, eta igual ikusten zuen norbait ere ez ezau, do jende berria, azkenin lezakan ere jende hauniz etorri da pixkan azken kurteotan, eta zitzen zen solasten, pues bueno, eta ama, badugu anekdota bat, neska batekin, ganakoa, afrikana, etorri zen itxe batera lan egitera,
Eta bera nola zen hainen xurila eta rubia, sentitzen zuen, como una admiración koloreko jendetara, ze guapak. Bueno, pues neska hori etorri zen, nire gana, eta, bueno, zagon esperun jarrita, eta leire jarri zen, bere esperun. Eta hola, eta erdaraz, karo, orduan txikitan, bueno, erdara bat, eta total, akautu nion, egin nion, eta leire kanpun esperun. Eta ama bidazun izena, neska horita. Ama, joaten alnaiz bidakin paseito bat ematera, eta joan zen bidakin, eta orduan zanen zituen zazpi urte. Eta joan zen berakin, gero gainera graziosa bertzia, zertaz argazki bat, mion, ez dakizu ze harremana ona egin zuten, gero itxera eta dena urte betetzetan gombitzen genuen, zertaz, bueno, eta horrela, orduan gero, konklusion, hospitalin ere bai, enfermerak, bueno, maite zuten pila bat, medikuk, auxiliarrak, eske, bueno, zer erran. Errantzi guten, joan ginelikan, hori ez, onkologakin, solastera, ja tratamiento eta hori dena, ja errantzioten lehenbiziko kimiokin ja eroriko zizaiola hilia, dena, eta, bueno, ja lehenbiziko kimior hartzeko joan ginen prestatu, ja moztu nion onainoko melena bat, berazun orduan hile luzia, eta, bueno, melenita bat, ez? Eta, bueno, lehenbiziko kimioa buztun, eta gero urrengoa tokatzen zen, iraian erdialdera tokatuko zen. Eta ja lehenbiziko kimion oparitu ziguten aspanogikuk buruko painulu batzu, bera klarisimo zuen peluka etzula bihar, bera ez. Gainera tonteri bat zela, zertaz jende guzia, ja bazekila ia gabe gelditu bartzela, eta bueno, jazta. Nun txikinakin aitorrekin Irunan okulistako revisionia. Eta horitzen dira, joan ginen Irunera, eta, bueno, ja etorri bar ginen itxaldera, eta derrepente telefono, eta ama, eta noiz heldu zate, eta ja instantin zeba, eske bostan gelditu naiz kanpora atetzeko lagunakin, eta pasatu barko diazu makinila burun, zertaz jari izaitilia eroitzen. Minon, bai, eta, bueno, ni aitorrekin ere ez nun sobera erranai, isajoa bera guainikan txikila zen, txikila, guainikan bai. Eta, bueno, totalke itxera hietu, portalko ati ideki, eta leire eskalatikan behitxi ama bitu, eta horrela. Titzen zuen hiletikan, eta hilia eskutan, eta niri barrentikan hola koropillo bat, egina, bueno, pues hala, venga, guazen komunera, pasatuko dugu makinilla. Antxen, pasatu genuen makinilla, bere pañuelo, todavía estoy viendo, arroxa con unos caracoles naranjas, pañuloa superalaia, pañuelo paratu, katxalin, etorri zen bere bila, timbre jo, eta bueno ama, banuie, eta bajatu zuen eskalerak, eta antxen, ateri ginen berriz lehiura, eta arratzen genuen, madre mia, que pasada. Eta hori da, eske etzun, ez da pensatu ere, ama zelotxa, ama zesta. Eta gero ere bai nire ustez nola pensatzen genuen, bueno, venga, a tirar por lo positibo. Barrentikan zure beldurrak, eta zure minakin, eta zure gauzakin, minon bai erratzen genuen, venga, palante. Eta, hori da. Minon bera, bai, berazun hori da. Hori erratzen zigun Marijok. Eske berak ere nola da den bazala, eske holako hori ez, eritasunantzat, laguntzen du pila bat. Bai leire, leireri igual zerbitzu zizaion, ez dakite, txikitan, etzun agitzonge kuadratzen neskakin. Neska lagunakin ez pensa, txikitan beti moldatzen zen askotzez gehiago mutilakin.
Zertaz, genuen neska bat, arratsaldetan hori, zaintzeko, ikastolatikan hartu, karo bilek lanakin, hori ez, genuen neska bat, lauterditan ikastolatikan hartu, kesi solfeo, dantze, zakitze, bakitze, orduan, normalin beti izaten zen, etortzen zelikan june, du izena, eta etortzen zelikan itxera zazpiterditako etortzen ziren, eta bueno, zer moduz, beti bazala, kautu du mutilakin jostetan. Osea, beti, minon hori zun ona, lagunakin, berari etzizaion gustatzen bat ere, hori ez, asertzia, hori ez, badakizun neskan tartin, neskan kuadrilla eta normalin, adina horretan kesitzakitze, ordu moldatzen zen askoz ez gehiago, askoz ez hobekigo mutilakin. Orduan edo zeinekin, txikigukin, handiakin, eskezen idekia. Ta hori gerorako nire ustez ere lagundu dio haunitz. Hori instituto nire agitzongi portatzu ziren, urte horretan, karo, izan duzen bertzia, nola tratamientoak izgogorratzen, institutora ezin zen joan. Orduan lagundu ziguten, eskatzia, nola batxillertzen ja, bigarren batxillera zibartzun, lagundu ziguten eskatzen hori ez, itxetikan egiteko. Eta, bueno, instituton portatu ziren agitzongi, goiztan 2 irakasle, etortzen ziren, hori, segun ze hori ez, ematera, hori. Eta goiztan zaten zen beti, orduan hori zertzen ona, goiztan bera ja gozaldu, prestatzen zen, zertaz pijamakin etzen egoten, itxin. Hori bai ere, Marijok errantzigun bitu. Gauz batzuk saiatu, igual hori, egunero, itxin egon barbaldin bada ere bai, dutxatu, jauntzi, gero otorduk ere ebitatu kuartun, igual sukaldin, bazkaldu eta faldu, aunque igual azkenko bokadukin gero kuartora joatera. Minon hori ez, pixko bat ordena, orduan lortuzun, 7 asignatura aterizun itxetikan, hori izan duzen ere, pasada bat. Urrengo kursun ja institutora joan zen, ogun repasatuzun ateria zitunak eta gero bertze hiruek, orduan berazun beldurra, ilusionia handia zun, bazun 2 gauz arrondifentik. Do filologia inglesa edo bertzelaz arte ederrak. Txikitatik zen doña artista, txikitatik panpinak, a mí como me gustaban tanto las muñecas, ni urte betetze guzitan panpinak eta hori, minon bera zen dena rotuladorik, purpurinak, bolitak, eskulanak, txikitatik. Orduan zuen 2 aukera. Minon beldurra bazun, igual selektibidad ratxon, ama, es que igual ni selektibidad, eta nahi, bueno, prematrikula eginen dugu, a ber, animalikin ere beti izan dudu harremana bat, agitzestua, orduan errangan nuen, auxiliar de veterinari ere bai, total kazkenin aterizun selektibidadia, bazun aukera egiteko ingles filologia, hori arte ederrak, eta azkenin arte ederrak. Eta hori ere bai, claro, Bilbora, eta erratzen genuen, Bilbora, ara, claro, joan barko da, azte guzia paratu barko du, eta horretzen eizen arra nola rantzian. Eta hori ez dago Donostin estudiatzeko? Claro, pixko bat, hori ez, itxera tortzeko gunero. Pues ez, bueno, utzi barko dugu joaten. Bai, utzi barko dugu. Eta, claro, hor bai, bertigo pixkot, ez, zertaz, claro, itxin egon duzelikan, itxin, bale. Hor, bale, soka, minon hori ez, hor, minon, karo, Bilbo, universidad. Gero ere bai pixkor, arte derrak ere, beti relazionatzen duzu con un mundo un poco, bai, ez, más hippilongi, o ez dakit, nola, ez gaizki kenadiko jamal, minon, pixkotola ez da, ai ama, hau, a ber, minon, bertze aldetikan ikusten zunun, holako ilusionekin, nola moztu bartzen nion egalak, ez? Eta, klaro, bertze aldera, revisionik eta dena zaten ziren, osea, leireri, ez da pandemian ere, behin ere ez digute utzi, beti presencial. Osea, beti.
bai tratamientu, gero ere bai hori izan duzun tarte bat 2 urte nahiko onak, kimio eta jousere gabe, eta mional ere beti 2 jautetikan, revisionia, analitika, pruebak, beti. Eta, bueno, nola Bilbora joan barratzen, olastu genuen Donostikin, igual bertzelaz han, ez, Bilbon, eta ez, nahi gozuten Donostira hori, ez. Ordu naun izan, segiten zuen, igual, egu jaten ginen hemendikan, eta bera goiztan hartzen zuen autobusa Bilbotikan Donostira, pruebak egin, gozaldu, tala, berri joaten zen Bilbora, eta horrela. Bai, bitu, hor gertatu zen, klaro, eskeleiren sarkoma deuin ere, etzen izan du sarkoma deuin normala, bera etzen ere zen, hori, berexia eta gaitza ere, hori ez, egin joan zen, atipiko, gauz ba, agiz atipikoa. A ber, pelbiseko errestua etzen gehiago mugitu. Hortzen gelditu zen, nekrosatua, hortzen, bale. Mion birikako metastasisa, beti hor, zerbait ere movimetoren bat, beti pruebatikan pruebara mogimentua bazen, ez? Bakarrikan harrituk zeuden, zertaz normalin birikako metastasisa joaten da como mucho más agresibo, ez? Orduan ja hietu zen momento bat hori begitu bartzela. Begitu bartzela, eta orduan pasatu ziguten a cirugía torácica, eta hor ja opetu zuten birikatikan, puska bat kentzeko ikusteko ja abertzertzen. Doa bertzen sarkoman metastasisa, doa bertzen zerbait ere berri ari zena formatzen, do igual zen radioterapiako hori ez, ondorioa. Orduan, total, que hasieran ematen zuen, itxura ona bazula, minonke ba. Joan ginelikan resultadu kartzera, todo lo contrario. Zelan hori, metastasisa handitzen ari zela, eta bihartzela bertze tratamiento batekin probatu zertaz, hori, hasia zela. Berantzat izan duzen un jarro de agua fría, urte horretan zagon lanin, dantxarinean, en ropa y complementos, fíjate, osea bere ametsa, zertaz, hori mundu hori gustatzen zizaion pila bat, eta gainera grazioso izan duzen, zertaz hasi zelikan lanin, egun jaitxun lehenbiziko eguntan, doatxantzat kamiseta bat, niretzako zakitze, osea, la mejor clienta de toda la tienda, bera, osea, terriblia. Eta joan ginelikan hori, cirujanokin, hori ez, eta la mala noticia, eta erratzen dio, ¿y cuánto tengo que estar de baja? Bera, naizun segitu lanin uda horretan, eta claro, errantzion, no leire, es que recuperarte y tienes que empezar con tratamiento otra vez. Orduan bai, rebote bat hartuzun, rebote disgusto normal. Zertaz bera, orduan guainekan bazun espentza sendatu bartzela. Eta, bueno, hor, ja tratamientua, claro, ja hasi bar ginen, errantziguten, bai Miriam eta bai Nagorek, ja a ella se les escapaba de las manos. Osea, eure kontrolatzen zutela pediatriakoa, minon ja, alere azkenko urtia, ja, zuten pixkot ja, elkartua bere onkologakin segitu bartzuna orain tratamentukin, eta euren hartin, pixko bat bere kasua ja ari ziren begira zertazetzen prozeso bat agiz normala. Orduan, lehenbiziko konsulta Nagore joan zen ere bai, onkologikora, Ana Paisantekin izateko lehenbiziko konsulta, eta, bueno, ja esplikatu ziguten, nola probatu barzuten tratamiento bat berakin, 4 eguneko ingresua izan barko zirela 6 eguneko ingreso, tratamientu, berriz 6 egun ingreso, 3 aste itxin, 6 egun ingreso eta horrela, eta ja, edifizio Gipuzkoan, ja helduakin. Orduan, bueno, hasieran, bale, erratzen zu, bueno, hor bai, egun horretan ja berari analitika eta egin bartzioten, piko prestatzeko proba, eta gelditu ginen zen narra eta bile, bai Nagore eta Anakin, eta horren probestu genuen galdetzeko.
bueno, a ber, nola ikusten duzue gauza, eta, bueno, hau, pentsatu, sendatu ez dela sendatu behar. Osea, ja, goiten alda urte bat, 2 hilautik, leire da un poco imprevisible, osea, bere gorputza orain arte etzekitela, mino, bueno, izateko klaro sendatu etzela sendatu behar. Pues bueno, pues ya está. Joan ginen lehenbiziko ingresora, eta karo ze gertatu zen, di beti erraiten dutena, de estar entre algodones, onkologia pediatrikan, kuanto individualak, pues hori ez, agitz mimatuk, de repente, justun ingresatu ginen gainera, aste batin zagola planta guzilla a tope, osea, estaban desbordadas, orduan, claro, tokatu zitzaigun en un cuarto compartido, emakume bat gaixuan nahiko lan bazun, birikako minbiziakin ere minozagon, fatal. Orduan izan duzen, osea, como, ¿dónde hemos venido? Claro, enfermerak ere bai, claro, zu pensatu, de repente, eurentzat ere zezaia, neska gazte bat, holako eurek bazekiten la gravedad del asunto. Orduan, nola hori ez, leiren igarrez, osea, fatal, etorri zen Marijo, etorri ziren Nagore eta Mirian, enfermeraren bat ere pediatriakoa etorri zen bisitan, eta izan duzen un ingreso, osea, horrorosísimo de la muerte. Claro, a ber, erratzen, itxera etorri zen, eta etorri zen fatal. Joseba eta Aitor ere, bueno, gizajoak, berari horrela ikusita. Orduan, pues bueno, solastuta, erranion, bueno, a ber, Leire, hau, jazta. Da horrela, egin beharko gera, jendia, zu pensatu eurentzat ere ez dela arraxa, solastu gerun, hango onkologak inta dena, eta errantzi guten, a ber, izan duazen lastia hori kaotiko, nion bai saiatu bartzirela, pues hori, posible zen gehientan, pues, kuartu individualan paratu, hori ez. Eta aurrengo ingreso, ja joan ginen, pues con otro chip. Itxetikan, grazioso zen, eta 6 eguneko joaten ginen, minon, vamos, parecía que íbamos pa un mes, porque maleta handi bat. Eramitzen genuen itxeko mantita, kojinak, itxeko katilluk, osea, pixko bat, hori ez. Eta lehenbiziko gauza, bigarren ingreson, entorri zen enfermera, eta karo, enfermera berari ere hola ikusita, hori ez. Eta erranion enfermerari, oye, no os penséis que somos aquí las pijas o las esto, o las que aquí queremos todo, pasa que tenéis que entender, izan duzela aldaketa handia, eta, bueno, pues ya está. Ya pasatu azela como el primer barrera hori da. Eta ez jo, lasai ezakitze bakize, eta, bueno, ja joan ginen con otro chip. Orduan ja ere bai, cuando vas con otro chip, pues den aldatzen da. Eta bai egia da, izan du genuen suertea, eta bertze ingreso gehienak, izan du ziren, gela individualetan, eta gainera hori, eske, etzen ziren 6 egun konektatua denbora guzia tratamientukin. Osea, eske, egitan zen gogorra. Pero, klaro, pixa guzia egin bartzunun hartu, bote batin sartu, eta, klaro, zaude askoz ez komodogo baldin mazaude kuarto individualakin, bertzelaz, korrela kortina, beta por el cacharro, ustu pixa. A ber, orduan, pues, hori ez, gero, bueno, horere, bueno, denakin agitzongi. Osea, enfermerak ere pasada bat, osea, ez dugu kejarik. Hasieran errandutena itxin apostatu genuen manera horretan, erran genuen palante. Nire ustez, igual gure itxin ere beti funtzionatu dugu horrela, zertaz, bertze gauza bada ere bai, justun, nire ama hiltzen maiatzan 29, senarra aldatuzun lanaz ekainan 2 hasitzen zen lana berrian, eta Leirekin hasi ginen uztailan movida guziakin. Orduan, hori izan duzen, como, a ver, ¿qué más va a pasar, ez? Minon, beti hori, nire ustez, elkar solastu, senarra eta bilek solastu haunitz,
diskutitu ere bai, eta zertu, eta muturrean minon beti, pues hori, venga, positibo eta palante. Nik kontziente naiz, positiba naizela, minon ere bai realista. Osea, ez dire konfunditu beharra gauzak. A ber, ni pesimista, ni optimista, bai niretzako izan behar da realista. Ordu niretzako ere bai, baldin bazaude realista eta pixko bat ere gogukin, pues venga, erratxeko lortu behar dugu, eta ni beti eskatzen nun. A ber, saiatu behar gera, alik eta hobena hauera mitzen. Horrela egiten baldin badugu, nire ustez denantzat askoz ez hobe. Bai gero, niri bai gertatu zitzaidan, saiatzen ginen, pues hori ez, ingresuk, lehenbiziko hori errandutena, giza joazenarra, lana berrigin hasila, izan duzen nola eskatu behar duzu hain bertzegun libre, hasieran, lehenbiziko ingresotan, hori ez. Orduan, lehenbiziko ziklo luze horretan, txandatzen ginen ixan eraizpa, izautzen duzu ederki. Ixa eta egiten nun, 2 egun egiten nitunik, eta bertze 2 egun aizpak, ez? Orduan bilen hartin moldatzen ginen. Zetaz, karo, ni autonoma naiz, lan egitu behar duzu. Orduan, pediatria onkologika hor bada komedore bat, ez? Gurasuntzat, familintzat hori, ez? Orduan, bazkaltzeko elkartzen zinenan, bertze gurasuk intarrela. Eta ni batzutan pasatzen nuen enbidia, ez? Zertaz, ama batzuk do gurasu batzuk bajan, bertze batzuk eszedentzia, eta nik erratzen nun, ze gustura egonen nintzen orain, hori ez, me cojo un año de baja, o de excedencia, leirekin egoteko, ez? Eta oroitzen naiz Marijok behin nola errantzian, ez pensa, Gema, batzutan igual eriak hartzen dute gustura ere bai, do ingurua segitzen baldin badu normalidadekin, ere bai eskertzen dute. Zertaz bertzelaz igual zaude como agiz pendiente, do eurek ere goiten aldire pixko preokupatu nera ama dagoela, nera joan gabe, zertaz leireri hori ere preokupatzen zizaion, Orduan, hori, gero suerte handia dut ere lana dutela itxin azpilin. Orduan, leire zagon gotxin, ni betxin, eta edozen gauztako, ama goitzen altzera momento bat. Gero, reconozco que tengo unas clientas muy majas, eta orduan, haizu momento bat, goitxu bar naiz momento batin leiren gana, bai. Talola denak bazekiten, zetaz ni horretako bai izan du naiz, lehenbiziko momentotik. Pues solastu dut de lo que había, osea, a ver, es lo que hay, eta ya está. Orduan, antolatzen una agenda, pues ya está, niban una agenda inaparatua. Hemen eta hemen ez nago ingreso, pues ya está. Joaten zen nixan eraizpatxan da egitera. Ez baldin manun leire ongi ikusten, telefonazo, haizu beharko nua borduan ulatzen aldugu, ematen dizut bertzegun bateko, eta ya está. Eta gero ja, bigarren fasia ja heldu gintasi ginelik kanta hor, ja zenarra, hartzen altzun egunak librik, eta horrela, eta orduan hor ja, izan duzen, do txandatzen ginen do zenarra, do isa, do ni, do Joseba eta Aitorrek ere bai joaten ziren. Eta horretaz ere eurek ere gelditu dire, gerorako ere gez lasai, zertaz ere bai egondu dire arrebakin, eske denak egondu gera inplikatuk azkenin. Orduan, hori ere lagundu digu gerorako gelditu gera agiz lasai aspektu horretan, etzaigu gelditu gauza hori de si hubiera hecho esto, do igual horrela egin barrin, bertze manera batera. Bai. Hor, ja sumatzen genuen, hori, 2023 hor ekainan unibertsidadin, zertaz, gero berriz unibertsidadin ari zen, hasi zen, eta ekainan akautuzun kursua, eta hor jasila zen tarteka bizkarko mina. Bizkarko mina,
guzumatzen genion, bera haun izan saiatzen zen disimulatzen, minon, bueno, zenarrak haun izan erratzen zean, hori ez dago ongi eta ja, minon, berari galdetu, eta ama bai, bueno, bai, minon, igual, hortik kanbien guntara, pues urgentzitara, deprisi corriendo. Orduan, ekaina haietu zen, ateriazun teorika kotxina, eta hasia zen praktikukin. Uztaian sartu ginen, uztaian bortzin esaminatu zen praktiko eta aterizun, praktiko kotxeko karneta, eta San Fermin horiek etzagon ongi, minonala ere, atetzen zen, igual atetzen zen, itxera etortzen zen rato bat, guatzin gainen egotxera, eta hor, justun San Ferminak akautu, eta uztaian amekan, genuen pet bat, ja ikusteko aber, birikako asunto hori nola bazuien. Total, que ja hor ikusi zen ja formatua zela masa bat esternonan. Ja birikatikan pasatua zen esternonera, eta bueno, pues, probatu bartzela bertze tratamiento batekin. Gainera, grazioso zen, zertaz, bera joan barginelikan konsultara onkologikora, pues erraiten baldin badeate berriz kimiokin hasitzeko, pues erran behar dut ez dakitze, total, que arataietu eta rentziotelikan hori, eta, bale. Osea, bera azkenin nahizuna zen sendatu. Orduan, pues bueno, hor ja tratamiento hasi bartzun, minon ja ingresori gabe. Osea, hospital de diara joan, tratamiento hartu, eta berriz itxera. Eta bueno, pues horrela abuztun hasi zen, iraian prematrikula egin genuen, unibertsitatea bera bazun ilusionia berriz, minon ikusten genuen ez genuen anulatu matrikula, berari disgustoen zematxeko total erratzen genuen zen arratabilek bitu, ja, hasta. Bagatua dago, berari ez dugu ilusioneari kendu behar, hortzen gelditzen da, eta ikusten genuen. Gero, fijatzen ginen ja postura, gorputza ere, ez dakit igual pixko bat mina, bueno. Eta haietu zen bere urtebetetzea, berriz era hori zeizaion hilia, otra vez más, eta zen arratabilek haun izan solasten erratzen genuen gaixoa. Berriz, osea, lehen bizikoa erratzen duzu, ala, venga, la segunda, minon orain hirugarrena berriz, ez? Eta batzutan ikusten genuen triste, zertaz hori ez, nabaitzen zizaion, eta erratzen genuen, bera barrentikan ere ze pensatuko du, ez? Horretarako, abuztun, hasi zelikan ja berriz tratamentukinta, San Fermin horietan, lezakako, argazkilaria, aterizion, itxeko lehion argazki bat hori, San Fermin prozesionia pasatzen da gure itxen antzintikan, eta bera lehiu zagon, ja ponpoxa, kanporatetzeko, eta aterizion argazki batzuk, eta bializion mobilera. Eta egun horretan ingresatua ginen, ezakit, nahi zoritzen, pruebak egiteko, dezakitzen. Eta derrepente erratzen dira, ama bitu ze argazki biali diatotxik, eta ui, ze polita, ze guapata. Gelditzen da isilikan, eta erratzen dira. Jo, ama, pues hiltzen nahi zelikan, paratzen diazue argazki hau. Eta, klaro, momentu horretan gelditu nintzen, a ber, ke le digo jo a esta. Eta horrela aterizi zaidan, hain eska, minon argazki hori ez da, hori, nola berratzen da, eskelan paratzeko ez da, bueno, eskelan ez, minon igual tanatorion paratzeko, do elizan, eta orduan hola xenerranen, bueno, pues bitu, pues jake hasi zera horta solasten, igual ni hiltzen naiz gero zu baino lehen, minon nola gustatuko zizaizun zuri hori dena, pues hori ez, entertzia, do funerala, eta ama, pues niri zineratu ez. Niri gustatuko zizaidan entertzia amatxin ondun, lurrazpilin, amatxin ondun, eta funerala ere de cuerpo presente, ratzen den bazala, de cuerpo presente,
eta horrela gustatuko zitzaidan. Sin muchas tonterías, ez hasitzia hor batzuk txistu jotzen eta bertze batzuk ez dakitze, horrela, eske horrela zen, eta horrela ez, eta erratzen zu, pues bitu, alde batera, ze ongi, etorri zen momentu hori, zertaz hori ez, emantzun aukera solasteko, eta gero, pues haietu zelika momentu ere bai, egiteko bera nahizuna, ez? Eta hori ere uzten du geroko lasaitasuna agitza handia. Eta de hecho, niri gertatu zitzaidan gauz bat, karo, es amor de madre, nik usten nun, hainen guapa, ekarri zutelikan Madridatik, eta zertaz bertzelaz erran azigun, bertzelaz, kaja itxilla eta argazkik. Eta, bueno, hori pensatu genuen, minon, nik ikusten nun hainen guapa, eta erratzen nion senarrari eta Joseba eta Aitorreri, guapa dago, ez? Dodan ere gauzata, eta mutiak erratzen zu, ez ama, eske dago agiz guapa, eske zagon agiz guapa. Zagon polita, bere arpegia, eske ematzen zuen ernatu bartzela edozein momentotan. Bai, gero bai liatu naiz, galdetu diazu azkenko fase hori, ingresuna hori. Bueno, pues azkenko ingreso izan duzen, hori bere urte betetzia izan duzen azaroa 30, pasatu zuen bomba, lehen guzu gehienak elkartu ziren itxin, eta, bueno, hortzeguna zen, eta, bueno, superpozik. Pozik, badugu argazki batzu superpolitak, itxeko eskaltan, bueno. Hori izan duzen hortzeguna, astebukara hori, pensatu bagenun joatea, bagenun hartu baia olitera joateko, itxeko lauek astebukara pasatzera, minon hortzilarratxin jarri zen gaizki. Jarri zen oinazikin, ezin arnastu, total, goizaldera senar hartu eta martxa ospitalera. Ja ikusten genuen gauzari zela gero eta itxusagoa jartzen, eta, bueno, ni egurdiko joan nintzen, eta, bueno, ingresatua gelditu zen. Hor, zertzen gauza hasi zaion formatzen likidoa birikatan, eta hori normalin ez da seinale bat ere ona. Orduan, pues, bueno, kalmatu zioten oinazik, minon nahi zioten ikusi ze puntoraino oinazia hori heldu zen likidungatik, do masa berria horrengatik, esternoreko masa horrengatik, dozer. Orduan, pues, espetu bartzen pruebak. Karo, ze pasatzen zen, heldu zen urrengo astia hori, bestak, abenduko zubila hori, ez? Orduan hor eguntik egunera, ari zen gauza komplikatzen. Ja bihartzun oksigeno, ja itxon kontinuo, eta hori dena. Orduan, ni hori bilin nintzen pixko bat, hori ez, ospitalera joan, txandegitxera, senarrakin, itxera etorri talan egin, eta hortzila zen zortzia, ama birgeina eguna, eta ni 7 arratxin joan nintzen ospitalera, minon ze gauzaia joan nintzen ere agendakin. Ja erran nun, bueno, por si kaso, erami barut agenda, bihar baldin badut anulatu, anulatzen dut. Eta abendua 8 ernatu zen goizko 7, osea, enunai horroroso. Mina, eta hori zagola morfinakin, Mina, ama, ezin dut gehigo, hau ezin dut gehigo. Bueno, enfermera dileitu, medikua, kasualidada zagon bere onkologa guardiaz, senarrari deitu nion segidun, gauza pintatzen zula gaizki, etorri zen ospitalera, bisemikin, bueno, horroroso. Badakizu ez ze ordutan kalmatu zioten oinazik, egurdiko 12. Osea, horroroso. Txutik sartu, esto, lo otro. Jo, pues esto no le podemos poner porque le hemos puesto esto, es igual, le vamos a poner. Osea, dentikan. Osea, terrible. Hau, bueno, arpegi alde bat dena zitua, ostruitu zizaion labena kaba, osea, horrible. Orduan, konklusion, 12 kendu ziotelikan oinazi, gelditu zen, bueno, zombi bat bazala. Zombi bat.
ja senarra eta semik joan ziren itxera, ni gelditu nintzen berakin, etzun nahi inor ikusi, nahizun hori, eta deitu zian Mirianek, onkologa, jakin zagon, aurdun zagon, Mirian, pediatriako onkologa, eta deitu zian, aber nola zagon, bera, pues bueno, han ere eure badute bere kontaktuk, eta entetua zen, eta aber joaten altzen bisitan, eta por supuesto baiet. Orduan joan zen, bueno, gainera matxe zuten elkar pila bat, eintzun ilusione handia leireri, eta, bueno, pues, antxen egon du ginen goxo solasten, leirere izitu zen haunitz, egun horretan. Eta orduan ja, bueno, ja despeditu zen Mirianek, eta konpaintunion hori, astensorera minon probeizteko galdetzera. Eta Mirianek errantzian, bueno, yo creo que ya no creo que dure mucho, Gema. Ya viéndole como le he visto hoy, pero bueno, con Leire nunca se sabe. Bueno, eta arratsaldeko ja poik igotzagon, eta astelenin egin bartzioten bertze prueba bat ja ikusteko ja, aber likidua merezizun atetzia, doez, dozer. Total, que notizik txarrak. Etzen likidua, sino zen ja esternoneko tumorra ja haunditua zen hain bertze, que había desplazado hasta el corazón de sitio. Orduan ja, bueno, hor ja, etzun merezi tratamiento emakia, eta jauz ere, eta, bueno, tokatu zizaigun justun el traslado del edificio Guipúzcoa al onkologiko. Ja pasatu zuten dena. Al hotel de 5 estrellas, porque madre mía, hori izan duzen, bueno, gainera graziosos, eta hori ez, ambulantzin, bertze aldera, eta sartu ginen gelara, eta madre mía, ¿qué es esto? Osea, eta abiamunin, ja etorri zen, Ana, gure onkologa, pues erratxera hori. Ja ezin zela jauz ere egin, ja azkenko tratamiento etzula funtzionatu, eta ja ezin zela jauz ere eman. Eta orduan Leire galdetu zion, ¿y no me podéis dar otra cosa, no hay nada más? Eta orduan errantzigun, a ver, hay otra cosa más, pero que no sabemos si te va a hacer efecto, tiene unos efectos secundarios horrorosos, vas a estar con diarreas todo el rato, se te van a formar llagas en la boca, eta orduan erranion, mira Ana, yo te pregunto de corazón, como si fuera tu hija, ¿qué harías? Yo lo que buscaría en este momento, calidad de vida, errantzigun horrela. Orduan erranion Leireri, a ver, Leire, zu duzu azkenko hitza, zu, pues, deciditu, eta ez, hola baldimada, pues ya está. Eta orduan errantzigun onkologa, bueno, os dejo solas un ratito. Hor, bueno, besarkatu ginen, lertu ginen bilek, nigarrez, zertaz momentu hori, pues, bihar genuen bilek, zertaz notizia ja zen, pues, hori ez. Eta orduan erranion, Leire, etzunun hau espero, eta ez ama, ni pensatzen duen guainikan lortuko nula. Orduan, claro, erratzen zu gaixua, bera, pues hori ez, espentza bazun, ezin izan duzen, eta hor derrepente hasi zen erratzen, jo ama, eske ez dakit alaba ona bat izan du nahi zen, eta erratzen nion, alaba ona, zein gero bat izan duzera guretzako, nola erratzen alduzu hori, alaba gitzona izan duzera, zu pensatu zer egin duzun, eta ere bai, ateri dut karneta, joustarako, hor gastatu duzu edirua, bueno, minon nola pensatzen alduzu hori. Zu badakizu guzeze, bueno, que orgullosísimos gaude atxata bilezutaz. Joan zera unibertsidadera. Bueno, ateri duzu karneta, izan duzera alaba, laguna ona, nola ez gara egondu behar orgulloso zutaz. Osea, eske, eta, bueno, hor nigare ginta gero agizeria. Zagon agizeria, erranion nahi duzu laguna, norbait ere lagunari deitzia, do solastia, do norbaiten amari, pixkota, ez erran jauz ama, momentuz jauz, bale, jauz ere. Itxekako eri erran,
Eta hor egon duzen bi egun, bihar genuen, nahizun ni gelditzia ere baian, anulatu nun aste bateko orduak, erran nion, zu lasai, ni hemen egonen nahi zurekin, hori indarrak hartu arte, eta jazta. Egunak hasi ziren pasatzen, eta jazta. Total, que de repente erratzen dira, ama lagunak etor bar dire gaur arratsaldin da. Bai, osea, niri jau zer erran gabe, eta bai, bale, agitzongi. Eta zu nahi baldin mazu ere bai hasitzen altzera lanin, erranatxari hori, eta horrelaxen izan duzen, lagunak joan ziren hori, karo, ezin zen tropa guzia joan, ezin zen, bai joan ziren bere nukleo ez, bere txikitako hori, kastolako lagunak, eta grazioso izan duzen, zertaz bada anekdota bat, lesakan ekainan ospatzen da Corpus Christi, eta gure prozesionia ere bai, hori ere pasatzen da gure itxean zinen, eta paratzen da kalia gizpolit, alorik inta dena, eta normalin zaten direla rosak, hortensiak, minon urte urretan, pues que casi no había flores. Orduan, erratzen dira, ja bezperan ari nintzen lorontziak prestatzen lorik inta biamoneko, eta erratzen dira, ama, pensatu dugu laguna joan bar garela, eta hartu bar dugu hortensiak, hori, ekarri bar dugu. Orduan lagunak oroitzen ziren, zertaz ibili ziren hortensiak ebasten, eta etorri ziren lore sorta batekin, lore idorrak, eta hortensiak. Zertaz, hortensiak eurentzat bazuten pixko bat hori. Eta bueno, ni ja lanin hasi nintzen, aste bukaeran joan nintzen berriz, ospitalera, eta hor ja, jari ziren prestatzen berari, botikakin ja, hori ez, itxera bialtzeko, zertaz, hor bada prozeso bat ez, de lo que es esto. Ja solastua zuten Iruñiko medikukin, zertaz, Nafarroak nola garen, ja paliatiboseko medikuk hasi bartziren itxera tortzen Iruñitikan. Orduan, gure duda zen, gero gaizki jarri ezkero, zaben ingresuk izan bartziren, Donostin edo Iruñin, minon, errantziguten, zuek, lasai, Iruñitikan hasi bar dire, minon, edozein gauza pasatu ezkeroz, hemen puertas abiertas, etortzen altzarete lasai. Zen abendua 18, etor ginen itxera, ja bagenun itxin, oxigenoko makina, bombona, eta hori dena, eta, hori gandia zen, astelena zen barkatu, eta asti hartien etorri bartziren paliatiboseko medikuk itxera. Eta, hortxe, goizin esperun, errantziguten 12 aldera, eta nire ustez eurek ikusita pixkot hori ez, informia leirena eta, esperoko zuten arrautzia neska bat guatzin, gaizki, eta, etorri ziren, bera, pinpoxa beti bazala, salan, jarrita eta majísimas, Bilek Maria, bai medikoa eta bai enfermera, Bilek Maria, eta, etorri ziren, eta medika galdetu zion, Leire, yo quiero que me digas en qué momento de la enfermedad crees que estás tú. Eta orduan Leire horrelaxen kontestu zion. Mi diagnóstico es un sarcoma de Ewing pélvico con metástasis pulmonar. El tratamiento que me han puesto hasta ahora no me ha hecho efecto, entonces yo ya sé que vais a venir ahora a casa para que yo esté bien hasta que llegue el final. Holaxen, orduan medikak begitu zian eta errantzian horrela. Aquí veo que hay un trabajo muy grande hecho de atrás. Eta horrela, orduan esplikatu ziguten, eurek nola hasi bartziren etortzen, las veces que hiciera falta, astin 3 zagon programatu hasieran, gero nola ikusten zuten moldatzen ginela botikak inta dena gitzongi, pensatu zuten aste hartetan etorriko zirela. Eta, hortartin,
izan duzen inurri, inurrin eta lagunan tarteko besta hori, abenduako 30, hori izan duzela la bomba, hori inurrikin historia ere agiz polita da, zertaz, klaro. Gu leire, lehenbiziko gauza nola hasi zen, inurriko egutegirako argazki katetzeko apuntatu zen, hori da gauza, niri inurri desde luego ez zian solatzen jostat, eta hasi zen, bai ama apuntatu naiz, minon esoke aditzen duzu, minon, bale, eta de repente, jo ama, pues bale, pues errandiate, pues baiez, eta horrela, jo, minon, tokatzen da justu ikastolako bestakin, bazkarikin, frontonan, eta zakizet, apuntatua ginen itxeko guzilla, joateko. Eta hasieran erratzen zuen, pues joanen argazki katetzera, eta gero etorriko naiz bazkarira. Bueno. Total, que gero hasi zen, jo ama, minonan errandute, igual gero bazkaltzeko gelditzeko eta azkenin erranio, bitu. Dogauz bat edo bertzia. Niretzako, nizu bazala, jake joan bertzare, geldituko nintzenan bazkaltzen, bertzelaz seguro etorri bertzarela penakin, eta ikastolako besta bada antolatua bertze bat, osea, hori gero ere probestuko duzu. Eta norkin joan behar duzu, eta ez lasai, isakin solastu dut, erami bardi aeroportura, eta han gelditu naiz ez dakin norkin, minon izautzen duzu, eta ez, minon, bueno, agertuko dire, bale, minon hau nola zen horrela, bueno, etorri zen handikan, etxapolbo hori bai, sartu zen frontonara, guri salutzera, eta zenarra eta biek erran genuen, madre mia, hau nola etorri de, minon pozik, etxapolbo, minon pozik. Salutu eta joan zen itxera segidon. Eta biamunen, inurri gotxi, inurri betxi, madre mia, inurri, mio zer ben inurri. Eta hori, eta etorri zen, bueno, vamos, osea, kontenez lo siguiente, orduko, claro, hasi zen bere belarritako horrekin ere, bueno, pues hori, hasi zen de la manera más tonta, eta gero, fíjate la que se armó, porque hori horrela izan du zen. Eta gero, claro, bigarren fase inurri da, ospitalera agertu zinetelikan. Senarra aluzinatu zuen, agertu dire, oparikin, eta hori, minon hori, zer bat, jo, txiko, minon, pues ez dakita. Ja hor, pixko bat informatu ginen, zertzen, zerez, ikuste gero mirenekin hori azkenko egunan agertu zinela un saliri entraz, eta uste dut zagola Kristian egun horretan joana. Eta total, que bueno, eta orduan, pues haietu zen, claro, abenduak 30. Eta bueno, hasieran, bueno, que, a ber, nahi dugu prestatu, hori leiren lagunan, prestatu nahi dugu, jo eta hor, inurrikuk implikatu dire ere bai, eta jo hori doia zurbendik, que por cierto, niri bai leiren ospatxere joana konzierto batera eta horrela, mion ez nun horrela, eta bueno, bale, eta bakize, eta, a ber, aste horretan, bai, eta erran leireri joateko beixez jauntzila, a ber, ni nola erratzen dioto neri, jau zer erran gabe, de repente, beixez jauntzila ibateko. Eta azkenin erran, bueno, a ber, leire, bai, minon joan bertzera beixez jauntzila, eta minon zer gatik, bueno, a ber, erran barriz, baduzu sorpresa bat. Sorpresa? Claro, ez dakin hor joan den da superguapa, zertaz badu ezakitze soineko beixa, eta ni, bueno, galtz bat probatu, bertzia probatu. Bueno, azkenin lortu genuen bere look de su gusto, porque, vamos, eta horrela, bueno, pues nada, antxe joan ginen, eta gero, zeguna polita. Ze pasada, porque hori gelditu barzaigu todos los que vivimos esa tarde, nire ustez, izan bar da, betirako, vamos, super especial. Eta, bueno, bera disfrutatu zuen pila bat, izan duzen, bueno, maravilla bat, el momento del sobre. Madrid, bueno, hori, vamos, hori izan duzen,
guainik antarteka ikusten dut bideoa, eta ze polita. Berari ikusi olako ilusionik, enez? Orduan, pues bueno, claro, pasatu zen eguna hori, eta ze hasi zen gertatzen, leire eguntik egunera, ja oxigeno momentu guzitan. Zertaz, orduan arte gotzen altzen ratito batzuk oxigeno gabe, minon hori. Eta oroitzen naiz, pues bueno, ze egiten dugu. Joaten gera, eta azkenin Mireneri deitu nion, erranez, Miren, leirari da eguntik egunera bajatzen. Bakarrikan bera entetzen balime da, deitu dizutela hau erratxegera, igual, vamos, moskeatzen da, eta Mirenek erraintzen, zu lasai Gema. Osea, azkeneko momentu arte, ikusten baldin badugu azkeneko momentun ezin dela, pues ezin da. Eta jazta. Eta hori, horrek ere lasaitasun handia, pues emantzian, pues jazta, pues bitu. Pues lo que sea, será. Haietu zen astia hori, astia zen, etorri ziren paliatibozekuk, eta kasualidadia sukarra puntxo batekin ere bai. Que raro. Bueno, total, que begitu zioten, ja, pues hori, oskultatzen medikoa berari, eta ja, egintzean begirada bat, como que... Eta egun horretan, joan zen ere psikologoa, psikologo de San Juan de Dios, ikusi, hasieran ez nuen sospestu, mion gero konturatu nintzen psikologo zela. Eta, bueno, oskultatu, pixko botikago ituta hori, eta de repente erantzun Mariak, bueno, ha venido nuestro compañero y te va a hacer unas preguntas. Eta erratzen dio, bueno, Leire, a ver, a mí me gustaría que me dijeras en este momento qué puntuación te pondrías de calidad de vida, la calidad de vida que tienes tú en este momento. Eta erratzen dio, pues un 7,5, un 8, un 8. Yo me pongo un 8. Eta nire ustez denak gelditu ginen, madre mía. Y luego a veces nos quejamos de chorradas, eta honek se está poniendo un 8 de calidad de vida. Eta bueno, ya está, galdera batzu ego, tarrela, a ver cómo se sentía en casa, pues itxekukin, eta hori, eta bueno, pues bera, beti bazala, pues denagiz positibo. Eta bueno, ja konpaintu nun hori, behitxi portailera, medikurita, eta orduan galdetu nion Maria. Bueno, Maria, ¿qué te parece? ¿Mucha locura? Si vamos a Madrid. Eta rantzean, mira, Gema, el fin está llegando. Puede pasar aquí, puede pasar allí. Pero viéndole a ella con la ilusión que está, si te atreves, eta ranun, ¿y cómo no me voy a atrever? Eta rantzean, yo el viernes te llamaré. Si sigue con fiebre, desde luego no. Pero si no tiene fiebre, pues bueno. Ikusi bartzun Leire, ez zuen uzten lagunak, que no le viniera nadie, que no trajeran virus nadie, allí vamos, o sea, horrela. Astiazkenin haietu zizaion eskatu azun soineko bat, madrina destere datuzuna, eta ni astiazkenin egurdin, goitzen naiz, eta ama, probatu behar dugu soinekoa, probatu behar du soinekoa, a ber, total, kari zen probatzen soinekoa. Por cierto, ok dire bere botakokin, oko Las Martinsa, eta orduntzen deitzen du ixan eraizpa. Ta, ¿qué hacéis? Ta, nada, aquí de pase de modelos, arropa probatzen, ta, hori da. Ta, de repente begitzen du espilura, ta, ama, non dago nere ipurdia derra? Claro, gaixuari zen plakatzen, azkenko egunetan, si zaude guapísima, hombre. Pues bueno, total, que aietu zen hortzeguna, ya no había décimas, no sé cómo lo hizo, pero ya no había décimas, eta hortzilin deituzun María, eta ¿qué tal estáis? Y pues nada, que no hay fiebre. Bueno, pues venga, pa'lante. Hortzilin egurdin joan nintzen osasun zentrura jeringa gehigo, zertaz kargatzen ziaten jeringakor botikakinta, eta herriko medikuak ere, bueno, pues a ver suerte duzuen, nion, bueno, badakizu, bera nola dago, eta bai, estibalizi hori. Eta, bueno, pues, a la aventura. Zertaz, a ver, senarra eta bilek, ja, nire uste kontziente ginen, que
kasi seguro ginen gertatzen altzenan gertatu zena. Minon bertzealdera erratzen genuen, nola ikusi genuen hainen gaizki, abenduak 8, osea, ni beti erratzen dut, osea, eske hori ikusita, eta genuen nola joan zen, eske, suerte bat. Bai berantzat, bai guretzat, eta hori zen. Orduan, Madridako bidaia, pues izan duzen marabila bat. Ezakit oroituko zaten bidin nola joan zen. Porque, claro, bere preokupazio, goiztan ernatzen zen ja pixko bat azitua, ez? Eta berari, pues, etzitzaion gustatzen jauz ere. Orduan, oroitzen zaten nola joan zen con un rodillo de jade, ez? Bueno, pues, bezperan kongeladori sartua, hotza egoteko, eta kotxin, con su rodillo, porque, claro, ¿cómo iba a llegar a Madrid con la cara hinchada? Berari horrela ikustia, gerorako, pues hori da, ez? Lasaitasun handi jauzen du. Madridara ietu, antxen zagon María, benditas Marías, porque fíjate tú cuántas Marías en el alrededor. Bere itxera joan, makillatzen, kafi hartzen, pelukana, hori bai izan duzen la bomba, porque ni konbentzituan nintzen que no iba a salir con la peluca, zertaz hemen, eta peluka probatu. O sea, es como que dijo, yo, vamos, la casa por la ventana. Eta esa felicidad, ez? Bai, eta gero, pues hori, el brunch, bueno, dena ze ona. Falduta gero hotelara joan, eta han rezepzioni, eta gizona oroitzen zate, bere trajikinta, bere txakurrakin, con un galgo gainera giz bere isia, eta de repente altxatzen da galgo, eta leiren gana. Eta muturra hemen txen galgona, eta leire ukitzen, eta gizona flipatzen, klaro, zertaz etzen zakur bai joaten zena, edo zinen gana, minon, eta antxen, eta zakurra, posen bobatua, leirekin eta leiren bobatua zakurrakin, klaro. Eta, bai, eske, eta gero, hori, joan ginen gelara, ama ze ongi pasatu dugu, afalduzun super ongi, primeran, goxo sartu ginen guatzin, amekaterditako eske ja lo ginen, goxo, eskutikan hartua, una kama enorme, guretzako, eta goizko 7 arnatzen zen komunera. Eta goizko 7 ernatu zen komunera nahizula joan, eta eta itxi normalin 7 ja paratzen genuen morfinako hori ez, injekzionia mazkena da arnazantzat. Ni hori kasi nun, pensatzen du morfina bakarik antzela oinazintzat, minon ere bai da erraixago arnazteko. Eta arranion, jakeik izanen pixe egitera paratzen dugu reskate bata, bale? Reskate bat paratu, eta berriz hartu ginen guatzin, minon konturatu nintzen reskate hori, etziola hola sobera bentaja egin. Eta hortikan ordu erdi batera, berriz nahizula komunera joan. Eta ja normalin hor hartzen zuen kortisona. Eta arranon, igesten baldin badu pastilla, seinale ona. Eta ez baldin badu igesten, ordun jasiko naiz aputzen. Eta nola ordu batera paratzen altzen berriz bertzerreskate bat, erranon, paratu behar dugu berriz bertzerreskate bat, eta kortisona, pastilla. Igetxizun, paratu genuen bertzia hori, eta erranon, pues jazta. Minon, guatzin sartu, eta alrebez. Arnaza, etzitzaion hori. Eta momento batin, gelditzu zena amestan bazala, eta erranun, hau zerbait ere erraro badamen. Eta karo, bagenun gehiago botika ere, eta dudatan egon du nintzen, San Juan dio dera deitu 212era. Eta erranun leire, badakizu zeleire deitu behar 212era. Eta por si kaso, abertze hori. Joan nintzen gero isangana, nola deituan, eta gero zueri deitu nizuen, kuartura errateko, torri zineten segidun.
Eta tarte horretan erranon, pues deitu bar du San Juan de Diosera, zertaz bitartin igual bai emaiten dialdeo bertze botikaren bat horrela, eta ari nintzen solasten San Juan de Diosekukin, eta etorri ziren 112ku. Eta orduan batek segidun, pues ja oxigeno kendu zion la gafita, eta maskara paratu, eta bertzia gelditzu zen solasten, telefonotik tarrela, konstantik, ni momentu hori dut, un poco así, sí, no, nago, yo creo que ya veía lo que iba a pasar, porque ya se ve, niretzako ya se veía. Minon, nire ustez, es que nintzen agiz lasai, no sé, ni dut recuerdo hori. Orduan, oroitzen naiz medikuk nola errantzian. A ver, vamos a llevarle a su hija, señora, gainera horrela, mire señora, le vamos a llevar a su hija al hospital porque así le vamos a controlar mucho mejor las constantes y tal y cual. Eta izan duzen hori erran, eta leire, de repente ikusten zunun hor las, eta erranon, jazta, ze ongi. Ni pensatzen uzu, imaginatu, de repente, ambulantzin sartu, hospitalera joan, iguan gelditzen zen hor, dobertzelaz betetua beta saberke hospital, ze hori, eta gelditu zen, eske goxo, julenen goxotasunakin, eta hortzen, oza, marabila bat. Zun bere mesillan hori, el rosario, ez daki julen edo birenek paratu zion gainin, y es que estaba tan bonita que es que ze gehiago eskatu. Gero suerte terrible izan duen unan Maria eta senarrakin. Bueno, lo que podía haber sido un caos de papeleo y de todo. Bueno, zu, que ya sé que también, o sea, dena maravilla bat, o sea, eta orduan, claro, nire preokupazioa zen, itxera deitu. Ta karo, deitu, eta bezperan, hainen ongi ikusi, eta ber, eta klaro, senarrari. Ta zer moduz, pues nada, leire joan da, minon nola, eta klaro, eta kolgatu zian telefonoa, eta ni nerviostu nintzen, deitu nien Josebari, ama, minon ze pasatu da, eta, pues nada, pues eske, ja horrela izan bartzen, ja eske zintzun gehiago, bere gorputza ja zintzun gehiago. A ber, egon elkarrekin mesedez. Nervioso gonentzarete, atxa nervioso dago, besarkatu elkar, besarkatu iruek, egon iruek elkarrekin mesedez, eta egin nigar, minon egon elkarrekin. Eta, bueno, ja berando xigo deitu zean senarra, ja lasaigo zeuden, joan martzirelo jartzunera baserrira, amonan gana, hanbazkaltzera, eta, bueno, guk aietuko ginela arratsaldin, eta, bueno, lasai egoteko ongi ginela, bera ere lasai joan azela, hori ere lasai egoteko, eta horrela. Eta orduan, bueno, hasieran saiatu behar ziren kezigu avionan etortzen, eta hori dena, eta minon azkenin ezin zen, minon etorri ginen kotxen, etorri ginen de maravilla, egila da majazarela un crack, zertaz etorri barra da Madridatikan konduzitzen, y con la noticia de ese día, entetu zinela egun horretan orduan zeundela, hori ere, vamos, eske, ke más? Ze gauza gehiago gertatzen altziren egun horretan. Osa, izan duzen, magiko. Eta, bueno, pues, ona taietu, eta, bueno, orduan izautu zinun Joseba eta Aitor, etzun duten izautzen. Eta, bueno, arrautu nun ongi, konten gelditu nintzen, zertaz lasai zeuden, eta, bueno, joan ginen, esperun egondu ginen pixkot hango errantziguten zazpiak aldera dorrela aietuko ziren, eta nire preokupazioa zen, pues hori, a ber, nola dago la señorita, a ber,
Zertazan, bai, nire ustez zagon, gelditua zen agiz, hori, lasai, arpegia de no haber sufrido, hori ikusten zitzaion. Minon gero, ez? Total, que ja joan ginen tanatorio aldera 6:30, eta, bueno, mutil gazte batek, ekarrizun, mutil gazte batek, eta Lesakako tanatorioko, eta bilen hartin ja ateri, kajaideki, eta niri eske horrela ateriz izanen. Pero qué bien la habéis puesto. Ay, igual lo kitxu dut hau. Qué bien la habéis puesto. Eta rantzian mutilan, que me hizo una gracia terrible. Sí, hemos mirado en Instagram, como ahora todas las jóvenes tienen Instagram, a ver si era una chica que se maquillaba mucho o no, pero hemos visto que era una chica que iba muy natural. Entonces, es que casi no le hemos tenido que hacer nada, porque mis compañeros y todos se han quedado aturdidos de lo bien que estaba. Eta, es que está guapísima, eta, es que alazagon. Orduan, pues nada, erran genuen, caja abierta, pues caja abierta. Eta alaxe, etorri ginen itxera gero agiz lasai, zertaz hori, bera zenarra eta semik ere gelditu ziren ere lasai, horrela ikusita. Eta bihamunin, pues bueno, pues tanatorio ideki eta izan duzen eromena bat, porque, claro, jendia hor konturatu ginen, jende pila bat, maitezula pila bat lehereri. Lagunak antxen, parecía que estaban escoltando el cuerpo, o sea, pasada bat. Ekarri zuten bezperan, entetu zirelikan leire hiltzela joan ziren hondartzara, eta bakotxak hartu zuen kontxa bat, eta ekarri zuten, permiso eskatu ziguten, paratzen altzuten, eta por supuesto, paratu genuen. Barrenin, Mirian ere, etorri zen, tanatoriora. Hortzen gainera bere, karo, ja zagonan zintxua, aurdun zagon, eta ikusi nulikan erran, Mirian, ¿cómo has venido? Es que, ateriz izaidan horrela, eta ¿cómo no iba a venir? Osea, izan duzen agiz polita. Dugu recuerdo bat agiz polita. Eta funerala, gero karo kajera miteko, pues a ver, eta, bueno, bai, Aitor eta Joseba nahi zuten erami, arrebari, eta gero bi lehenguzu ere bai, eta, bueno, funerala agiz polita. Gero zueri ikustia ere bai gero sorpresa. Ez dakit, eske, bueno, banekin jende pila bai joan entzela, minon zen, eta, bueno, eta gero funerala ere bai, hori, sin muchas tonterías, leirek errantzun bazala, zertaz hasieran, bueno, laguna gero, ni nun barrentikan, pues igual kantatuko baldin mazuten, minon erratzen, nola eskatu behar dut okeri, ikusten zunun denak ornigarrezta, eta, bueno, pensatua zun, uste dut nikok do kantatzeko egoak ebak idorrela, eta etorri zirelikan lagunak permiso eskatzeko, permiso bai, osea, kapaza baldin mazate, bitu hori izan behar da oparia bat, bai berantza eta bai guretzako, eta orduan erran genuen, jazta, orduan horrekin, nahiko. Eta, bai. Eta, bueno, eta gero zer da, pues bere utxa, bere falta, terriblia, zertaz lasaitasuna haundila hor duzu, minon bertzaldera duzu falta hori, ez? Gainera leire eske betetzen zuen itxia. Leire hortziltan etertzen zen Bilbotik, eta ja ikusten zuen maleta portalin, txaketa sukaldin, eta zen bera eta bere gauzak. Dena. Eta derrepente, pues, ez dago. Ez dago, fizikoki, karo, dago. Zertaz, dago, orduan zagoen agiz presente, eta segitzen du gure hartin agiz presente. Itxin edozein momentotan solasten dugu. Orain gutxi, atxan egun ospatzeko egondu gera itxeko lauek ospatzen egondu gera hori, Rioja Alavesan, joan ginen de bodega, itxeko lauek,
eta laguardian egon du gina faltzen, eta hori ez, pixkot jolin posautzen gustatzen zizaion berari, eta zenbat disfrutatuko zuen, hemen baldin bazen. Orduan, hori ere, nire ustez, positibo da, zertaz, laguntzen digu, pensatzen dugu ere gurekin dagoela, eta bera ere konten egonen dela guri horrela ikusita, tendemos a sobreproteger batzutan, empezando por mi, hori ere da ikasi behar duzu, dena, minon bai saiatu goxotasuna biltzen itxin, familin, zerta zeurek ere eskertzen dute, goxotasuna do lasaitasuna hori ingurun, solastia, lehenbiziko jakitia do azeptatzia nire ustez agitzi importantia da, ama bazala medikuk erratzen dutena ententxu eta saiatu digeritzen do asimilatzen. Lehenbiziko asimilatu behar duzu laguntzeko. Itxekuk igual asimilatu ze egoera den, doze hori laguntzeko gero. Eta posible baldin bada, eri dagonakin solastu. Solastu eritasunangatik, segun ze adina, klaro. Segun ze, hori minon niretzako solastia agitzi importantia da. Minon, igual bai lehenbiziko zu asimilatu ongi, eta ere bai ententu ongi, zertaz batzutan erratzen diguna medikuk igual ez duguna jaditu, hori ere gertatzen da. Eta niretzako agitzi importantia da, hori. Bai, aunque no nos guste oír, bai, zertaz, orduan bai laguntzen alduzu. Niretzako agitzi importantia da hori. Niri gustatzen zait. Niri gustatzen zait zenbait jendiari haietu zaio leire. Zertaz, karo, gu kostiente izan du bera leire hilta gero, leheno errandutena, gu ez ginen kostiente gu funtzionatu dugu familia bazala, eta leirekin, gu gero jendia unitz errandigu, eske nola eramiduzue, leire nola eramidu, ze ongi ikusten zaizue, doze hori, orduan nik usten utelikan kamiseta hori, ikusten dut, maitezutela hauniz leireri, eta gero, ere bai da jendia igual, nahi dula ere, hori ez pixko bat bizibilizatzia, do ikustia ere zuek ze lan egiten duzuen. Zertaz azkenin hori izan du da, hori ez, como un pack, ez? Ekipo do bai. Zertaz belarritakuna ere bai, pasada bat, ez? Orduan hori ez, eta orduan ni belarritako do jendia igual etortzen, do bolsak ere bai, ez? Jendia nire gana etortzen dena do belarritako, do kamiseta, do bolsukin, nire ilusionia egiten dira. Eta itxekukeri ere bai egiten digu ilusionia. Bai.